Iraganean. Mendez mende. Orain. Egunez egun. Egunero. Ingo jau. Euskaraz. Ingo jau. Injeu. Eta horratx. Kilometroak 2006. Urriaren batean Oiartzunen. Sarri, begira sentimenduak, hitzak bezala landuak, bihotzetik mira, galdu egiten dira. Ezagutu nuen egunean, nintzen hau orduz geroztik barrenean. Desio hau bihurtu zaideak, netzeak esango diot azkenean, eta Euskara eta Euskara zingo jeu, atuazta emana zingo jeu. Egunon! Aurten, Oiartzun Haurtzaro ikastolari bigarren aldiz suertatu zaio 40 urte hauetan Gipuzkoako ikastolaren jai handia kilometroak antolatzea. Lehen eta behin, ongi etorri eta mila esker gure gonbitari erantzun diozuen guztioi. Hemen, nire atzealdean, batetik, herri agintariak, Martin Beramendi Oiartzungo alkate jauna, Juanjo Agirrezabala Hezkuntza Saileko berritze zuzendari jauna, Miren Azkarate Eusko Jaurlaritzako sailburu Andrea, Leire Ereño Gipuzkoako Batzar Nagusietako lehendakari Andrea, eta Juan González de Etxabarri Gipuzkoako aldun nagusia. Gure artean ditugu baita ikastolako ordezkariak, Arantxa Manterola eta Sorkunde Lekuona Haurtzaro ikastolako lehendakari eta zuzendari Andreak. Jose Ramon Zubizarreta Gipuzkoako ikastolen elkarteko lehendakari jauna. Pedro Aramburu Euskal Herriko ikastolen konfederaziorako lehendakari jauna. Nire eskubialdean, eguardiko ekitaldian omenduko ditugun Haurtzaro ikastolako lehendakari ohiak. Nire atzealdean, hainbat erakunde, elkarte, alderdi politiko eta sindikatuetako ordezkariak. Eta nola ez, gure aurrean zaudeten herritar eta bisitari, ikastolazare, euskaltzale guztioi, egun on dezaizuela eta ongi etorri. Kilometro honek badu ñabardura bat. 1977an lehenengo kilometroak Beasainen ospatu zenetik aurtengoa 30. edizioa dugu. Urte asko igaro diren arren, beharrez gain ikastolak gaur egun ere gogoz eta indartsu ekiten diegu antolaketa lan hoiei. Ekitaldiari hasiera emateko, Haurtzaro ikastolako dantzataldeko bi bikotek ohorezko agurra dantzatuko digute.
Ondoren, Haurtzara ikastolako lehendakari den Arantxa Manterolari emango diot hitza. Nahi duzunean. Egunon, Oiartzunera hurbildu zareten ikastolazale eta euskaltzale guztiei. Kilometroak 2006 hasierako ekitaldi honetan, Oiartzungo herriaren eta Haurtzara ikastolaren izenean, gure ongietorririk beroena eman nahi dizuegu. Mila esker zuen presentziarekin, jaiari, euskarari eta ikastolei ematen diezuen babesagatik. Haurtzara ikastolaren ordezkari modura, lehenik aipamen berezi bat egin behar dut. Kilometro jaia antolatzen bai urte osoan eta bai gaurko egunean lagundu gaituzten voluntario guztiak. Guraso, langile, ikasle, guraso hoi, langile hoi, ikasle hoi, eta hainbat herritar ikastolazale. Euskarak eta ikastolak herri proiektuak izan dira, eta oraindik ere herritaren musutrukuko lanaren beharra dute. Berriro, mila esker. Ezin ahaztu bestalde, Haurtzara ikastolak kilometroak eta 2006 antolatzeko dituen arrazoiak. Urte erdiko lana ez dugu hartu beste zereginik ez duenulako. Haurtzara ikastolak bere ia 40 urteko ibilbidean frogatu du eskaini duela kalitatezko hezkuntza, proiektu euskalduna, Oiartzungo herrian errotua, integratzailea, nazionala eta bere eguneroko jardueran izaera publika duena. Proiektu hau etorkizunean bere horretan jarraitzeko baliabide egokia behar ditugu. Giza baliabideak ezin hobeak ditugun bezala, ezin dugu gauza bera esan baliabide ekonomiko eta fisikoaz. Baliabide ekonomikoaz hitz egiterakoan, naiz eta etortzen dugun ikastolen mugimenduko beste ikastolekin elkartuz gero, gure egoera ez dela txarrenetakoa, esan behar da, kontzertaziotik heldu zaigun dirua ez dugula nahikoa, eta ez datorrela bat gure herri onuradun izaerarekin. Baliabide fisikoak ere eskasa ditugu. Hain zuzen ere, eskazia hori gainditzeko eskatu genuen kilometroak antolatzea. Haurtzara ikastolaren espazio beharra nabarmena dagoeneko, eta bizpahiru urteetan are eta larriagoa izango da. Eraikin berri bat behar dugu, gure hezkuntza proiektua behar bezala aurrera eramateko. Eraikin hau lortzeko pauso batzuk ematen ari gara. Gaurko jaiarekin biltzen den dirua horretarako bideratuko da. Baina hasteko lur eremua behar dugu. Eta horretarako Oiartzungo udalaren inplikazioa ezinbestekoa dugu. Udalak gure beharraren berri badu, baina gure premiaz, urgentziaz jabetzea beharrezkoa dugu. Eta erantzun egoki, zehatz eta azkar ematea eskatzen diogu. Hala ere, egunekoari erantzutegatikan ezin dugu ahaztu ikastolen sorrerako arrazoi nagusia, Euskal Herriko hezkuntza sistema propio bat eraikitzea. Egoera eta behar guztien gainetik hori izan da gure lanaren ardatza eta hori izango da hemendik aurrea ere. Bukatzeko, 1982ko kilometroetan eguraldiak ez zigun lagundu. Eta berriz ere egoera errepikatzearen beldurra gorputzan barne-barneratua genuen. Ilusio handiz, baina orduko oroitzapenak ahaztu gabe antolatu dugu aurtengo jaia. Oraingoan eguraldia ederra dugu. Jaiaz gozatzeko aukera paregabea. Denontzako den jaia antolatu dugu. Eta benetan espero dugu denon gustukoa izatea. Eta bide batez, gure helburua betetzeko eguna ere izan dadila. Hala bedi, euskara eta ikastola Oiartzunen eta Euskal Herrian ineu, eta aurrerantzean ere ingoieu.
Gurasoak, langileak, ikasleak, euskera, ingolleu, ingoñeu, Jaione Iragorri, langileen ordezkaria,
Aizea Izargarai, ikasleen ordezkaria. Mila esker, primeran pasatu gabe eta ez ahaztu. Euskarak eta ikastolak ingoñe. Gracias.
Bada beste bat handiagoa, Bi lagunentzat gaua, gau luze aizalitikena. Erretegia hondi nekazal turismoan, bi lagunentzat asteburua. Aturi sagardotegian, bi bazkari, bertako menua. Egin luze sagardotegian, bi lagunentzat afaria. Eta euro bat, txartel bat. 5 euro, 6 txartel. 10 euro,
Ega, bat ja, ama, 5 euro, 6 txartel. Eta 10 euro, 13 txartel. Eta espazaizu tokatzen momentuan, gerora, arratsaldeko 7:00 zozketa. Sariak hilabeteko epean jaso beharko dira. Xabi Alonsoren elastikoa, Championen edo erabilia, zagitut horrelari. Mikel Artetaren Arsenaleko maillota, euro bat, txartel bat. Eta 5 euro, 6 txartel. Eta 10 Joseba Belokiden maillota, Caja Ruraleko taldearen maillota. Elor Sorokidot legiak ere moderno ludikorako da. Eta telebista ederra, atzetik, bat abetzian atzetik, gertitxu gabe. Baina laua dintzean, zaila da ere hori hartzunen laua izatea, baina negia esan lortu da aldapaik haundinak dintzat kentzia, eta hori egiten meritua bada. Beraz gustu da eguraldia partatunez, gustu da daren jendea, azazpi kilometro. Oiartzuar gehien hori bezala, gaurko gunean kantatzeaz gain, beste lan batzuk egitea kokatu zaio. Hain zuzen ere, herrifa salmentan ibili behar dauka. Saio aprobetxatuz, herrifa salmenta hortan lagungarri izango zaion propaganda pixka bat egiteko aukera emango dugu. Nere herrifan bat erosten bazu, zu bai azkarra zarela, eta erosten ez baldin bazu, tontua zara bestela, badakizute oihartzun guztin, suerte dunena naizela, ni ziur nago irabazlea, nere txartelen bat dela. Así que guaindik, está libre dago. Horrenze pasaiola, 2.000 persona. Vale, jaso, eskerrik asko. Pelo bat, baldak izan dagoen? Eintzen, egarren egarrenak eta. Bai, bialdu zetean lekua zemoz daukazute, kontrolatuta? Bai, P5, bai, hasiera baten protokolo hori zu. Bai, gela honetatik antolatzen ditugu, egunean zehar gertatzen diren inzidentzi guztiak. Hau da kontrol gela honetan daude alde batetik osasun larrialdi zerbitzu guztiek, segurtasun arlokoak eta gero bestalde gure antolakuntza mailan trafiko aparkaleku, zirkuito eta guneko antolakuntza guztia. Hemen jasotzen ditugu deialdi guztiak, hau da zirkuitoan zehar edo aparkalekuetan edo antolakuntza orokorrean dauzkagun arazo guztiak hemen jasotzen ditugu eta hemendikan bideratzen ditugu. Bai osasunekoak, bai segurtasunekoak eta bai antolakuntzakoak. Horretarako dauzkagu hemen erakunde desberdinak eta gu antolakuntza bezala. Daukagu hemen informazio guztia, gertatzen ari den informazio guztia, oihartzun guztian, eta alaberean hemendikan planteamenduak egiten ditugu. Hau da, trafikoa nola bideratu, kotxeak non sartu, aldaketak egin, jendea zirkuitoa nola dabilen, non dabilen, megafoniatikan jendea bideratu eta abar eta abar. Orduan, hori, esaten dugun bezala, hau dugu koordinazio gela, irratiz koordinatzen dugu guztia eta hemendikan bideratzen ditugu antolakuntza mailan ditugun behar guztiak. Hemen koordinazio gelan gaude eta koordinazio gelan egiten duguna da telefonoak hartu eta zirkuitoan ibilbide guztian sortzen dian arazo guztia konpontzen ditugu. Lantalde desberdinak dituzten arazoak, edaria falta dela, janaria falta dela, zerbait ondatu dela, zirkuitoko
bailak falta direla, honea deitu eta gu koordinatzen dugu eta arduradun nahi deitzen diogu behar den eine. Eunon, 11:20 ditugu, Oiartzunen kilometroak 2006. Momentuz, jende asko hurbiltzen nahi da, trafiko eta aparkalekutatik ari dugut esaten autobus pila bat, beste aparkaleku bat improvisatu dutela, beraz, lehenengo ordu hauetan nola baldin gaude, ez dugu pentsatu nahi atxaldeko bostetan zenbat jende hongo da. Bai, jende pila bat eta eguraldi oso ona, bai, dena primeran dijoa. Ura bukatu dela 10. gunean, lasai, 2. laugarrenea pasako degura. Venga, bai. Hau, Oiartzun irratia da, baina Haurtzaro ikastolan, hementxe gaude. Irratian, Ane Arantxi eta hemen atzian duen toposekin, eta gustu asko, hemen. Zalabar da, montatzen. Aio? Gogoratu bazkaltzeko tiketak salgai dituzuela jada. 3 motako menuak ditugu aurten Oiartzunen. Batetik, auto zerbitzua Elor Soron. Tiketak salgai bertako takilan. Sagardotegiko menuak nahi duenak ere badu aukera Madalen Soron. Beko plazako tiketeran daude salgai sarrerak. Eta Euskal Herria plazan menua jan nahi duenak aukera ona du. Sarrerak bertako plazako tiketeran egongo dira. Hortaz aparte, bokatak nahi dituenak txosnatan badu aukera. Hone egin. Hoxe, aidea gu hemen intain, goizeko 10:00 hasi gea eta ikusko dugun ez bukatuko dugun, eta beste batzuke intain nahiko dira sukalde lanetan. Bai, hoi da. Zen agorek esan dugu ontxe bazkaiak eta txartelak eta ia, nire nahi zondo enteratu. Ez, nire ez, agore, berri esan, bazkaltzeko zen behar dugu. Kirolari ere hor inguru, eta denek ikasko inguru. Eta agorek omen izango da txapela lehen bailen hartzia. Bestela, tokilik gabe gatzeko riskuari izango da. Kopuru batzuak izango dira, ezta? Ekitaldi honek bi zati izango ditu. Lehenengo zatian, Haurtzaro ikastolak Oiartzungo herria omendu nahi du. Haurtzaro ikastolaren 40 urteko ibilbidean izan dituen lehendakarien bitartez. Oiartzuarrengandik jaso dugun babesa eta laguntza eskertu nahi ditugu. Bigarren zatian, kilometroak jai antolatzeko lekukoaren aldaketa egingo dugu. Badakizue beraz, ekitaldi honetan Haurtzaro ikastolak bereziki Oiartzungo herria omendu nahi dula, Oiartzungo herritarrak, Oiartzuarrak. Ikastola honen ibilbide luzian izan ere, eta behar izan dituen guztitan, izan duen bakoitzean, hortxe izan bai ditu Oiartzuarrak ikastola honek beti atzian, babesteko prest. Oiartzungo herria omentzeko modu asko daude, guk modu hontan ingo dugu. 10 ordezkari deituko ditugu, banan-banan. 10 ordezkari horiek, hain zuzen, Haurtzaro ikastola honek izan dituen 10 lehendakariak izango dira. Gaur hemen, Oiartzungo herria ordezkatuko dutenak. Lehenengo lehendakariaren alarguna, beraz, eta azkeneko lehendakaria Arantxa Manterolak egingo dio eskaintza. Torria Ilerman, saria jasotzea eta Arian Errandonea ikasleen ordezkariak egingo dio oparitxoaren eskaintza.
Arrimatu jaire, Juanito, eta ikastolako guztutaria sorkundelekuenak eskainiko dio, oparitxo. Etorri jai beraz, Martxel eta Borja Alustiza ikasleen ordezkari bezala saria jasotzea. Iñaki Garmendiak, gurasoen ordezkariak, egingo dio eskaintza, beraz, Jesus Mari San Roman, hurbildu jai ere honea, gure txalu eta eskarrona jasotzea. Hurbildu jai, Juan Inazio, eta ikasleen ordezkari den Aizea Izargaraik, egingo di. Eskaintza. Langileen izenean, Zatoz Jaione, Iragorri, eta ere bai noski, Iñaki Portugal, ire oparia eta gure eskarrona jasotzea. Gurasoen izenean, Xabin Etxebeste, Etorri eta Angel Begaretxe, ikea baldin badu, arribatzea zen. Ietzako elebazio saria. Eta gure txalua. Jokin Garzia, hurbildu, saria jasotzea, eta ematea konfederazioko lehendakaria Pedro Aramburu. Jose Zubizarreta, Gieko lehendakariak, egingo dio eskaintza, beraz, Arantxa Manterola, Observako lehendakariak. Bigarren ekitaldira pasarretik mesedez. Eta omenaldia bukatzeko, Gipuzkoar ikastolen jaia den kilometroak antolatzeko lekukoaren aldaketa egingo dugu. Aurrera beraz, Jose Zubizarreta, Gipuzkoako ikastolen elkarteko lehendakaria, Angel Mari Eguren eta Patrizia Urrutia Bergarako Arantzadi ikastolako lehendakaria eta zuzendaria, eta Arantxa Manterola eta Sorkunde Lekuona Haurtzaro eta ikastolako lehendakaria eta zuzendaria. Egun hon denoi, guretzat pozgarria da gaur hemen egotea. Alde batetik, gozatu dugulako antolaketa honekin, egun zoriontsu honekin, eta egin dezuen ibilaldi honekin. Eta bereizeki pozgarria lekukoa
zuen gandik jasotzen dugulako. Gogoan dugu, duela 15 bat urte, Bergaran egin ziren kilometro haietan lekukoa nola pasatu genizuen. Gaur, alderantziz, zuei egokitzea gugana pasatzea. Elkarren segidan, ibili gara eta ala gabiltza kilometroen festa antolatzen. Zuek amaitzear, lan bikaina, erraldoia, gu hastear. Zuen ereduari lan bikain honi jarraituz, hori espero dugu. Lanik eta ongien betetzen, jaso dugun ardura berri hau. Erronka handia da, ilusio hori itzaigu falta, gogotsu gaude eta kementzu epingo digu lanari. Bergarrok argi daukagu, guk ere eingo jau, eingo nau, eingo juau, eingo jonau. Denak amitzi. Aita mairu. Iruro ingo zen. A ver, 15, 30... Badi! Iru baina! Bitxo bako txartela. Bost. Entonces, Amar eta bost. Oek eusen idatzia jarrita. Espera, ez da. Oizuetako. Listo? Zazpi. Irristatzen pila bat,
baina Oiartzunen bazeon portu hau galdetxon aspaldian, Errenderin ere, eskualde osoan esango benduke portua bazeu dela Lezon ere. Eta gure asmoa da, askotan egiten duguna, ontziolatikan kanpora irtetzea eta Euskal Herriko itsas ondarea lau haizetara zabaltzea. Eta hori da gure asmoa hemen ere. Bultza, denon ekimen, denon laguntza. Egin behar da, egingo dugu. Denon ekimen, denon helburu. Herri zahar berri.
hamar gutxi. Hementxe harrapatu digute Ugaldetxon, motozaliakin zirkuituai bueltatxo bat ematen, eta balorazio baiteko eskatu digute. Balorazio positiboa, oso ona, eguraldi zoragarria, jende asko, gure aurreikuspenak bete dira. Bueno, besteekan jende aldetik ere portaera oso ona, jende oso ondo portatu da, eta benetan zoragarria. Zorionak lanean ibili den guztiei eta etorri den guztiei. Injeu! Venga! Vale! Venga,